Entziklopedia edo hiztegi batean sortu hitza bilatuko bagenu, hainbat definizio topatuko genituzke. Besteak beste, ezerezetik gauza bat asmatzea, edo gure ahalmenetik egindakoa den zerbait gauzatzea. Baina esango banizu, definizio guztiei suntsitu hitza falta zaiela, zer pentsatuko zenuke? Hobetu ulertzeko, bidaiatxo bat egingo du honaino. Dirian baraino. Bertan, erakunde batek lortu du benetako definizioa. Hemen irakasten dute aukerak sortzeko aurreiritziak suntsitu behar direla. Eta segurtasun ezak baztertzeko gogoak eduki behar direla. Azken finean ezer suntzitzen ez badugu, ezinezkoa dela zerbait sortzea. Eta era berean, sortzerik ez badago, ezin izango dugu ezer suntzitu. Horregatik irribarreak ekoizten dituzte beldurrei aurre egiteko. Lana sortuz, etiketak baztertzen dituzten bezalaze. Ez duzu uste, sortu hitza bir sortzeko garaia denik?